ze polita! Tokiklikik, bai jakin, irati baia, irati hoienean sortzen dela. Eskerrak, etxean utzituan Katiuskak, Ez dela irabiako urtegian plistiplasta egongo zinateke. Nik behintzat ez diot beldurrik urari, Aizu, nik urari diot beldurra, ez urtegiei. Ba, irabia urtegiak irati baiaren emaria kontrolatzen du, udan. Horregatik ta inpolita guztia? Ba, ez dakit, baina dakidana da, Euskal Herriko baso handiena dela. Eta Europako pagadi izeidietan, bigarrena. Orduan pagoak eta itzeiak ikusiko ditugu? Bai, begira, hor animaleko pagadia dugu. Guazen? Guazen pagoak ikustera. Guazen, ja. Izei ederra, gabonetarako. Izeia, ziur naiz ez dakizula zezuaitz mota den. Ba ez, matematiketan oso ona naiz, baina ingurunen, hori bai, asmatuko dut. Ez, Urtsintxa! Enekien urtsintxak zuaitzak zirenik? Ara, ezin ez trompatu ala. Bai, doike, baina berriz ez trompatzeko errango dizut urkia dela. Zukia. Zukia ez, urkia. Urkia. Begira, enborra zurixka dauka eta osto bereziak. Ia, hau alda beroztoa. Bai? Hala, errombo forma dauka. Bai, medikuntzan eta papergintzan haunitz erabiltzen da. Bai. Bai. Eta izeia? Non dago izeia? Ba, goazen eta ikusten dugun urrengo urtsintxari galetuko diogu, bai? Oso ona, Honek izango dut? Ba, sakelera. Baita ere? Bai. Ni. Be, sakelera. Guazen izeiak ikustera. Ze polita pagoa, Eneko hau ez da pagoa, hori da. Hango ura. Bai, eta begira, ze osto osoa duen. Hau bezalakoa? Bai, hortz gutxi ditu eta koska gutxi, osoa da. Oso polita, Oian ze ederra denezek bat kolore ditue. Bai, eta urtero gudazkenean, zuaitzen ostoei kolore aldatzen zaie. Erortzen dira, eta horbel bihurtzen dira. Horbela. Aizu, eta izeiak non daude, Gabonetarako batera mamarko goetxera? Ez zaude ganbaratik sano. Bai, ganbaran gordeko bai. Ez dakit, izeia ez zu gordeko zaitugu. Baita ere, baina izeia non dago, izeia. Goazen, baina izeia ikusi egingo dugu, bai? Bai, ikusi, bai. Goazen. Hau? Bai, sartu hemen sakelean, bai? Hortzikoan? Bai, hori da. Goazen. Goazen, goazen. Sastor. Zer? Eskerrak hau ez den izeia, Bestela zer? Bestela litzateke txankabituko. Baina, ziur naiz, olentzer hori saatxa zoragarria idurituko litzaiokela. Zer diozu? Saatxa, Eneko, saatxa. Eta zerratik jarri zioten izen hori, norbaitek mina intziolako? Bai, za! Zaxa ez, Eneko, saatxa. Eta begira, adarrak oso malgoak ditu. Malgoak, ze, egiten du yoga? Edo goia. Ene, zure txisteekin desesperatuta erori zaizkio. Hau da beroztua? Bai, beno, saatx mota asko daude, eta orduan ostoak ere mota askotakoak daude. Pertsonak bezala, denak desberdin. Bira! Zer? Bilagun! Badakit, Zer? jolas bat proposatuko diogu. Jolas bat nik ere jolastu nahi dut, Goazen! Honek izan gut? Hemen sartuko dugu. Berriro! Sakelean, bai. Sastorez, sastiogenez dituko du. Nola erran duzu? Berdin, gote jolastera lagunekin! Bai, jolastera. Kaixo? Kaixo, bikote! Kaixo? Ongi? Bai, Gu, Sator eta Neko gara. Bai. Eta zuek nortzuk zarete? Maioa, Ibon, Aizue, jolasteko gogorik baduzue? bai. Bai. Ia, zaila da, begira. Zer daukagun hemen. Begira. Ostoak. Ostoak. Bat. Ea asmatzen duzuen, ze zuaitzen ostoak diren. Ea topatzituen ostoak. Ira, bi eta hiru. Ea. Ea, zein da hori? Urkia, Eta hau?
Hori maker bata. Ai, makilla, barkatu. Ostoak errandugu, eneko. Ostoak. Hau? Pagoa? Pagoa. Akita hauek oso ongi, Zongi. Eta beste hau? Zatxa. Artista, gira zer da horren. Zongi. Beste hau berria. Hori zein Bakizu da. zerren? Nik hori nonbait ikusi dut. Ikusi duguan, ez da? Bai, Astigarra agian? Hola. astigarra da, bai. Artista. Ze osto berezia ez da? Zakizu ez zarena horrean? Makilla. Eneko. Ai, egia. Bueno, eskerrik asko, Oso ongi pasatu. Gero jolaztuko gara, ez dugu batean. Bai. Bai, futbolan zurekin, baiet. Ikasi bat dugu, baiet, esan digazu. Edo tenisean, edo eskupilotan. Bai, eta zurekin baita ere, edo tenisia. Edo harria jasotzen, edo makia jasotzen, Bai. Bueno, polita, musu handi bat, Oso ongi pasadugu, ez da? Tia. Ja, nik ere, postekoa. Ja. Oi, ene indartxoak zarete, Lagunduko? Bai, guazen, bai. Ja, nondik da? Izeia! Ikusten, ez dizut gezurrik egan? Bai, nora eramango gu, etxera oso ondia da eta. Ba, ez da lehengo lagunei laguntza eskatuta ere. Toki klikin ez da sartuko, Beno, agian, zu hemen uste mazaitu? Hemen utziko nauzu ala? Zu izeia eraman nahi baduzu? Bai, gabonetarako apaintzeko! Eneko, Zer, zuaitzak basoan bizi behar du. bakarri bai. Eneko, ez. Zainduko oso ongi. Ez, zuaitzek basoan bizi behar dute eta badakizu. Arrazoia duzu. Bertze zerbait apainduko dugu. Opariekin burua gatzen dut. Bai, Beste ba- zerbait apaindu. Bai? Astronauta apainduko. Ideia ona. Bai, eta zuaitzak hemen bere etxean. Hori da. Guazen! Oso. Guazen ba. Ja.